Armairutik gona, atorra, zapia eta abarkak ateratzeko eguna dugu gaurkoa. Bueltan da benetako festa betikoa ohiko moduan eta aurreikuspenak betez gero jaiaren gune nagusiek gainezka egin dute. San Tomas eguna ospatzen da abenduaren 21 eta egitarau oparoa antolatu dute Euskal Herriko zenbait herri eta hiritan. Donostia, Azpeitia, Arrasate eta Bilbo izaten dira egun honetako arretagune nagusiak. Izan ere, txoko guztietan egongo da posturik Donostian, guztira 176 eta begi guztiak Konstituzio plazan egongo dira seguru. Urtero ara eramaten baita txerria. Azpeitian goizean azoka berezia eta txorizo eta talo postuak izan dira. Herriko plazan Santa Mastan ere egongo da zer egin. Arrasaten besteak beste Euskal Pentatloi desafioa egingo da Zaldibar parkean eta herri bazkaria Musakolako kiroldegian. Azkenik Bilbon 228 postu izango dira guztira, horietatik 127 ekoizleak daudelarik. Bilboko konpartsek egitarau bikaina antolatu dute gainera haien gunean San Nikolas elizaren inguruan. Arratsaldeon guztioi, ez da jenderik falta Bilboko kaleetan, naiz eta San Tomas eguneko azokak ez duen urteroko itxura. Plaza Berrian eta Areatzan paratu ohi dira baserritarrak, aurten ordea Areatzan izango dira guztiak. Enba sindikatuak aldaketa hori salatu zuen, baserritarrak baztertuta utzi baitzituen udalak. Ordea baserritarren postuak ez dira leku aldatu dituzten bakarrak. Txosnak Arriagan Zokiko atzeko plazan eta Herripako gaian izango dira aurten. Eta eragilek ez dute beriko izan, Bilboko udalaren erabaki hori Aiara Durreta lankidea dago bertan. San Tomasak ospatzen ari dira Euskal Herriko hainbat tokotan abenduaren 21 hontan, eta hemen Bilbon giro paregabea dago. Goizean goizetik jendetza ikusi dugu Areatza inguruetan, baina batez ere orain jendez gainezka dago. Izan ere, eguerdiko ordu puntuetan jende asko etorri da ona Areatza inguretara. Hori bai, jendeak gehien nahi duena taloak direla argi utzi digute. Bestalde, San Tomasek ez dute beste urteko itxura hartu, izan ere, Plaza Berrian ez dira aitzolatzoak jarri eta horrek haserrea piztu du ekoizleen artean. Edonola ere, San Tomasak ospatzen ari dira hemen Bilbon eta giro paregabea dago. Nera eguraldi ona daukagu eta dana primeran, dana joan da goizetik eta dana prestatzen eta joan gara eta pozik, jendea etortzen da alaitzu eta bueno, ezin hobe. San Tomas egunaren bueltakoekin laster izango gara bueltan, baina lehenago badugu besterik aipatzeko lerro buruetan. Ohar baten bitartez, Rebeka Ubera Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak osasun sistema publikoan hartu beharreko erabakiak profesionalekin partekatuak eta adostuak izatearen garrantzia azpimarratu du. Hori dela eta langileen ordezkariekiko elkarrizketa eta negoziazioa berreskuratzeko eskatu dio Lakuako osasun sailari. Halaber, legebiltzarrean aurkeztutako mozioan jaso bezala, Ubera maila altuko eta ertaineko karguen izendapenak egiteko prozesuak aldatzearen alde agertu da. Honen aurrean Donostialdeko esian piztutako krisia bideratzen hasia dela dio Eusko Jaurlaritzak. Martxan dira zerbitzuburuekin bilkurak gaur bertan azkena. Gauzak hala, magazineko elkarrizketa nagusian korapiloa askatzeko bidez galdetu diogu gaur Nerea Kortajarena Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideari adi. Esango nuke bilera izan da ere, esnatzean elefanteak hor jarraituko duela. Egia da, Donostialdeako esian piztu den sua oso zu ikusgarria izan dudala eta zarata handia eragin duena. Baina esango nuke hemen arazoa lehenagotik ere badatorrela, honek izan horrelako esplosioa, baina, klaro, bilera batek honek horrelako egoerak ez ditula konpontzen, ez? Donostiako esiaren aurretik izan genuen basurtoko kirurgikoaren afera, aurretik Bidasoako ospitaleko unidade kirurgikoarena. Esango nuke azken aldi honetan bata bestearen atzetik joan direla suak pizten. Bestaldetik, boteren arteko krisi betean dago Espainia. Botere legegileak, kasu honetan Espainiako Kongresuak onartu zuen PSOEk eta Unidas Podemosek auskotutako lege reforma bat, modu horretan auzitegi konstituzionalaren berritza desblokeatzeko. Joan den ostegunean izan zen hori. Heren egun baina botere judizialak konstituzionalak hain zuzen, zigor kodaren erreformaren barruan jasota zuen eta auzitegi horretako kideak berritzeko eginkizunaren derrigortasuna ezartzen zuten, bi zuzenketa baliogabetu zituen
zuen peperen elegite bat ontzat emanez. Beraz, senatura bidean zegoen erreformaren tramitazio parlamentarioa eten zuen. Nola nahi ere, botere esekutiboak, Espainiako gobernuak erantzuteko eta erabakiari aurre egiteko asmoa du. Eta neurri bat hartuko du, izango du, horretarako konstituzionalak indargabetutako zuzenketen edukian lege proposamen baten jasotzea. Aste honetan dira proposamena Kongresuan erregistratzekoak urgentziaz tramitatzeko. Horrela, jokatzekoa da, gobernua auzitegi konstituzionalaren lege organikoa ezin baita aldatu, lege erreforma bati egindako zuzenketen bidez aintzat hartu behar da, bide batez, konstituzionalak ez duela zalantzan jarri zuzenketen edukia, baizik eta legea aurrera eramateko prozedura, lege proposamen hori urgentziaz tramitatzeko, PSOEk zenbait talderekin hitz egin du, besteak beste, Unidas Podemosekin, Esquerra Republikanarekin, Euskal Herria Bildurekin eta EAJarekin. Halere, Unidas Podemosek nahiago du konstituzionalaren ebazpena aztertzea urrats hori aurretik, gainerakoek lege proposamena begiratu nahi dute. Ekonomia arlora salto Amazonek aitortu du Europako online salmenten merkatuan duen nagusitasunaz baliatu dela, baita lehiakortasun araudiaren aurka egin duelaren. Europako batzordea 2019ko uztailean hasi zen, Ameriketako Estatu Batuetako enpresa teknologikoa ikertzen, Amazonen plataforma erabiltzen duten saltzaileen datu pribatuak enpresak nola erabiltzen zituen ikertzeko. Hala, bi aldeek akordio bat lortu dute. Amazonek ez du isunik jasoko, baina bere plataforman komertzializatzen duten saltzaileen datu pribatuak erabiltzari utzi beharko dio. Eta Amazon izpide dugula, Olentzero iritsi aurreko egun esanguratsuetan, abenduaren 22an eta 23an grebara deituta daude Amazonen trapagarango langileak enpresa behartu nahi dute, lan baldintzak hobetzeko negoziaziora eta xede horrekin eskatu dute, zentrorako hitzarmen propioa ere Gotzon Margarat Laben ordezkaria. Labek Amazonen duen atal sindikala historia egiten ari da, sindikatu nagusia gara, Labek eskaintzen duen antolaketa eta borrokaren eredua bat egiten dute langileak eta egia esateko horrelako enpresa batean lan gatazka sortzea ez da bat ere erreza, baina plantillaren energiarekin eta langileak inoiz baino lotuta dagoenez, uste dugu dana dela posible. Pasaden astean, fusio errentagarria lortu dutela baieztatu zuen Ameriketako Estatu Batuetako Energia Departamentuak. Horrek mugarria ezarriko luke gizateriaren energia beharren historian, noiz eta horrek klimaren eragin duen larrialdiaren ondorioak gero eta nabariagoak diren honetan, eta energiaren arazoa nazioarteko gatazken muinean dagoela oso argi ikusten den honetan. Aitor Urresti, Euskal Herriko Unibertsitateko Energia Ingeniaritza irakaslea. Aipatzen direnek onura guztiak ekar ditzakeen fusioak, hau ez da izango biharko aukera bat, oraindik ere hamarkadak behar ditugu hau modu eraginkor batean eta komertzial batean martxan egitzeko, eta gure arazoa biharko arazoa da, hau da, hasi behar garaia, trantsizio energetikoa modu sakon baten burutzen, kontsumoa murrizten, negutegi efektuko gasen emisioak murrizten, guzti hori gaur egin behar dugu eta ez 30 urte pasa. Perura salto hauteskundeak 2024ko apirilera aurreratzeko lege proiektu bat onartu du Peruko Kongresuak goizaldean. 93 diputatuk konstituzioaren batzordeak aurkeztutako testuaren alde bozkatu dute, 30 kontra eta bat abstenitu egin da. Dina Boluarte herrialdeko presidentea boztak aurreratzaren aldekoa da. Berez, 2026 arte goberna dezake, orduan amaitzen baitzen Pedro Castillo, kargugabetuak iazko uztailean hasitako agintaldia. Joan den ostiralean hauteskundeak 2023ko abenduan egitea baztertu zuen ganberak. Duela 2 aste piztutako krisi politikoak eragindako protestetan 26 pertsona hil dira. Gainera, manifestariek eskatzen dute Kongresuaren jarduna bertan behera geratu dadila eta hauteskundeak berriro egin ditzatela. Gobernuak argudiatu du, ordea denbora behar duela bozetara bermeekin deitzeko erreformak onartzeko. Boluartek Kongresuko saioan nabarmendu
nabarmendu du trantsiziozkoa dela bera buru duen gobernua eta ez duela 2026 arte gobernatuko herritarren borondatea modu ahalik eta zabalenean interpretatu duelako. Herritarren 93% hauteskundeak 2026aren aurretik egitaren aldekoak dira, Peruko Ikerkuntzarako Institutuak joan den astean argitaratutako inkesta baten arabera. Gobernuaren arrazoiak gora bera ezkerreko diputatuek eskatu dute planteatutako erreformen artean bildu dezatela prozesu konstituziogile baten deialdiari buruzko kontsulta bat. Eskuineko sektoreak aldiz proposamen horren aurka agertu izan dira. Eta lerroburuekin bukatzeko gurera bueltan, Euskal Selekzioak beste behin erakutsi du partida eta txapelketa ofizialak jokatzeko aukera izango balu, kontuan hartzeko moduko selekzioa izango litzatekeela. 3-huts gailendu zitzaion atzo Txileri, Mendizorrotzan partida lehiakor eta serio bat jokatu zuen, konplexurik gabe entzun ditzagun jarrian Leire Baños eta Marta Sanadrian jokalariak. Egun bat entrenatu dugu eta egia da oso ondo jokatu dugula, demostratu dugu hemen gaudela eta horrela segituko dugu. Oso ondo gaude, denak ezagutzen gea eta hori azkenean zelaian ikusten da. Azkenean txikitatik izan dudan ametsa da eta emaitza honekin asko zobeto. Irabazi dugu 3 huts eta jendea etorri da eta oso polita izan da dana. Bada eguneko lerroburuak aipatuta, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unean martxan da San Tomas eguneko azoka egitarau oparo antolatu dute Euskal Herriko zenbait herri eta hiritan Bilbon da hain zuzen ere Aiara Edurreta lankidea. San Tomas dela eta feria eta festa eguna da Euskal Herriko hainbat zokotan abenduaren 21 hontan. Bilbon eta Donostian ezik beste hainbat lekutan ere San Tomasak ospatzen dira. Gipuzkoan besteak beste, Azpeitian eta Irunen eta Bizkaian Lekeition. 2 urteen ostean aurten bai San Tomasak bueltan dira eta hemen Bilbon areatza inguruak lehertzean daude. Herritarrak gainera gogotz ikusi ditugu eta baserritarrek ere pospozik gerturatu dira ona. Izan ere baserritarrentzat ezinbestekoak dira San Tomas bezalako feriak euren produktuak saltzeko. Etorri gara pizkatxo bat, arratsaldean lanera joan behar gara, eta etorri gara gaur goizean, gauza batzuk erostera, urtero erosten dugu ia berdina, niri gustatzen zait txistorra, aurten jogurtak, naturalak erosi ditugu. Orain taloa eta sidra da jango dugu eta dango dugu, eta lanera joan behar naiz, así que aprobetxatzen denbora. Gaurko plana, taloa jan, eta gero lana egitera. Ezin dut, behar bada haiek, bai. Taloa jatea. Urtean bakarrik aldugu jan 2 aldietan, hasi que aprobetxau. Amaitu dut klasea oraintze bertan, atera naiz eta esan dut talo. Eta hemen kolan gaude. Beraiek bai, nik atera naiz oraintze bertan. Lagunekin egotea, talo bat hartzea eta disfrutatzea. Eta gero igual lantza egingo dugu edo, ikusiko dugu. Gaindik zontxe bertan etorri gara eta gero ziur baietz joango gara zeo zer erostera, urtero erosten dugulako zeo zer. Gaurko plana gaude hiladan hor taloa jateko, talo berezia ez daki iluna edo, baina ez daki, dastatzeko. Eta gero bueltatxo bat, ogia erosi dugu bai, eta gero etxera. Nire gaurko plana sencillito da, erosketa batzuk egin ditugu eta orain talo, baina pizka bate zaila dago gaur talo aurkitzera. Jende asko eta postuak daude eskinetan, ez dakit. Gaurko plana? Baito, etorrenaz, Andreas eta Semiaz, da bat emate pageomiko dugu eskeize, ni neu pagetan. Eta gero horti parte zarretik ibili apur baten, da etorri gara izurtzatik, ez dakit izetuko zuen izurtza, Durango, eta egune pasetan, egunen zelan ondo dauen. Gaurko plana, eran da jan, da zeo zer erosi, da eguna pasa. Honetako hori zarrera emateko. Zeo zerren jau da getxa ben goreu. Gaurko plana da ikustea gauzak, jatea taloa, pizkatxo bat, edatea sidra, zagardoa, eta lagunekin egotea pizkatxin bat. Postuak ikusi, zeo zer hartu eta lagunekin egon. Gainera, Bilbon 128 postu daude guztira, horietatik 127 ekoizleak daudelarik entzun dezagun jarraian euren ahotsa.
Baserritar trajes, talos, sagardoz eta txakolinez belaitu da Bilbo. Areatzan 218 etxolatxo jarri dituzte eta... Gogo handiarekin, baina oin bizket makal. Moteltzu dago oin salmentak, zai dugera gauzak ondo apaintzen eta espero dugu gaur salmenta honak izatea. Oraindik ondo, jende pilo dago hemen. Bueno, aurten da nire lehen urtea hemen Santo Tomasen eta ondo. Bai, eguerdian, batez ere. Nahiko ondo, eguraldi ederra eta nahiko ondo dago. Bai, jendea etorri da erosteko gogoek. Jendea eskertzen du guk hemen egotea eta ikusten da mugimendu asko gaur. Eguraldi ona eta jendea oso pozik eta gogoekaz. Ari gara saltzen eta goiz-goiztik gainera. Ondo doa, egune ona iten dau, eguzkitzue eta ondo. Undino guizetitzu da, emetik guerdirako, saltzen badugu ekarri duguna. Ontsa hasi da geixen be, lehen orduan nahiko lasai egon gara, baina oin oso politxo gabiz saltzen, bai. Bai, saltzen gabiz, jentie oso gustora barrez, urte bizen San Tomasik ospatu bari, posik, bai. Niri ez duzta guztetzen, ze azken finean betidanik izan da plaza berrian salmentak eta, orduan geure ubikaziotik edo gure gure dekutik arteratzea ez duzta gustatzen, da ganera erabakize hori hartu daue gutaz apart. Niretzat ondo dago, ez dakit beste urtean nola funtzionatzen dela, baina aurten niretzat hemen guztiak ondo. Ni pertsonalki berdin zait, baina jendea hau pizkat holan enfadaute edo, ez dakit nola esan, ze azkenean jende asko pilatzen da hemen arenalean eta postuak saturatzen dira asko jendeagaz. Ni adibidez beti egona alde honetan, orduan nire aldetik ez dut nabaritu desberdintasunik. Bai, hasieran eiten zan, hasi zanan eiten, eta ematen du putxu bet pena hori faltan dauelako, zango giroa. Ni urteokaz hemen egonaz eta, hemen be jente asko egoten da, Eska jentie deskolokaute daudana dela, askoaren aleko produktori topetan, ez dakiz zenbaki daukien, da pizkatxo bat hor dabiz, bai. Hala ere, San Tomas eguneko azokak ez du urteroko itxura izan Bilbon, entzun dugunez, eta herritarrak kontuan hartu gabe erabakiak hartu izan egotzi diote Bilboko konpartsek udalari Aiara Durreta. Baserritar trajes, talos, sagardoz eta txakolinez belaitu da Bilbo. Areatzan 218 etxolatxo jarri dituzte eta horretatik 127 ekoizlenak izan dira. Bilboko konpartzekoek egitarau oparoa antolatu dute. Irrati maratoia, txosna, dantza, gune gastronomikoa eta arratzaldean gainera elektrotzarangak eta Bilbo kantari taldeak kaleak gairotuko dituzte. Hala ere, San Tomas eguneko azokak ez du izan urteko itxura. Izan ere, plaza berrian eta Areatzan paratu dira baserritarrak eta aurten Areatza inguruan batu dira guztiak. Hala, enba sindikatuak aldaketa hori salatu du, azbaitira baserritarrak aintzat hartu. Horrez gain, Bilboko konpartzekoeko salatu dute, udalak oztopatu egin dituela jaien antolaketa. Baina bai egon dela, aputxu bet, ez gurekin bagarri baizik eta talogiekin eta dalakoekin egon da holako nazte borrazte bat eta jendea ez dago bat ere kontent, oso azerre dago, nolabait. Eta guzti hori bideratzeko azkenean egin beharko dugu zeo zer, bai udaletzearen partetik edo bai BBK Fundazioaren artean edo. San Tomas egunaren bueltakoak horrela bada egunaren baitan, jendetza elkartuko dela aprobetxatu eta plaza protestarako hartu duenik besteak beste salbuespeneko espetxe politika salatzeko elkarretaratzea egin dute sareketatxeatek Bilboko udaletxearen atarian. Bertan adierazi dutenez, aurrera begira salbuespenarekin behin betirako amaitzeko bidean, gradu aurrerapenak desblokeatzea ezinbestekoa da. Horrez gain, gaunetan eta urtarriaren 7 egingo dituzten protestetan parte hartzeko deia luzatu dute. Aitor Lixartza Martin sarek Bizkaian duen bozeramailea.
Hemen bildu gara San Tomas egunean, pizka bat urtero bezala, gaur bezalako egun berezi batean, euskal pertsoek jasaten dituzten salbuespen neurriak salatzeko, eta gainera aurten inoiz baino gehiagoa ikusita dispertsioaren bukaera hain hurbil edo ikusten dugula, ikusten dugu momentua dela hor gogor eragiteko. Hori dela eta ere hurrengo asteetan hainbat deialdi egingo ditugu bideo honetan, batez ere gelditzen diren 13 preso horiek euskal espetxetan egon arte, eta batez ere zita garrantzitsuak ditugu abenduaren 31 Basauriko espetxean eta urtarriaren 7an Bilboko mobilizazioan. Aurten gainera, esan dudan bezala, berezia izatea espero dugu dispertsioaren azken mobilizazio bezala edo, espero dezagun horrela izatea. Antzera gaurko eguna protestarako baliatu dute ere Bizkaibuseko 5 enpresa azpikontratatuetako beharginek Aiara Deurretak azalduko digu. San Tomas eguna ospatzen den honetan Bizkaibusen greba eguna dute 5 enpresatik 4 enpresetan. Hala lanuzteak egin dituzte eskualdeetan eragin handia izan du Bizkaibuseko grebak, izan ere ezkerraldean, mehatzaldean, Zorierrin, Eske Enkarterrietan, Busturia, Lehartibain eta Mungialdean lanuzteak egin dituzte. Izan ere, grebalariek eskatzen dute Durangaldeko langileek lorutako hitzarmen berdina izatea. Eta Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna eskatu diote. Hau da, lan gatazkan esku hartzeko aldarrikatu dute. Bilboko 7 kaleak barrena aldiz, kale jira egin dute zahar-egoitzetako grebalariek ELA sindikatuak dituta. Datorren ostiralera arte iraungo duen greba egiten dabiltzan langileek, euren ratioa egoitza publikoetakoekin parekatzea eskatzen duten, bestak beste, baita bajan dauden langileak berehala ordezkatzea ere. Langileak haserre agertu dira, egoitzetako egoeraren aurrean Aldundiak agertu duen asolak gabekeriagatik, eta argi utzi dute aurreko hitzarmenean bezala berriro greba egin behar badute, egingo dutela. 2016ko greba historikoa izan zen sektorean, 377 egunetik gorako lanuztea egin baitzuten. Bestaldetik, adimen ezintasuna duten pertsonen aldeko Arabako elkarteko beharginek soldata igoera exigitzeko protestara jo dute ere. Nerea Garzia. Abdemak adimen ezintasuna duten pertsonen aldeko Arabako elkarteak salatu du Foru Aldundiko gobernuak pobre eta prekarioak nahi dituela. Ordezkariek argudiatu dutenez Abdemako langileen lan baldintzak Arabako Foru Aldundiaren finantzaketaren mende daude. Eta gobernuak errefusatu egin du elkartearen eta langileen ordezkaritzaren artean lortutako aurrekordioa finantzatzea. Elkartearen 60. urteurrena ospatzen ari dira. Hala ere, salatzeko momentua ere dela nabarmendu dute. Azken 14 urteotan langileen soldata 3 urte soilik igo da. 11 urtez egon dira soldata egoerarik gabe hain zuzen ere. Gainera, salatzen dutenez 2021 eta 2022an KPIa 14%tik gorakoa izan da eta euren soldatek ez dute igo. 11 urte eman ditugu soldata igoerarik gabe. 2021an eta 2022an KPIa 14%tik gorakoa izan da. Eta aldiz, gure soldaten egoera 0koa izan da. Abdemako langileen lanbaldintzak Arabako Foru Aldundiaren finantzaketaren mende daude. Egiten dugun lana funtsezkoa da adimen desgaitasuna duten Arabako pertsonen bizi kalitatea bermatzeko. Ezinbestekoak gara, baina Aldundiarentzat ikustezinak gara. Horregaitik eskatzen diogu EAJari eta PSeri gure lanak merezi duen balioa aitortu dezatela aurreakordioa finantziatuz. Gauzak horrela Abdemako langileek zenbait mobilizazio antolatu dituzte abenduan. Azkenengoa abenduaren 23an izango da Gasteizen. Eta langatazkak izpitugula aipatu dugu lerroburetan. Ere Olentzero iritsi aurreko egun esanguratsuetan abenduaren 22an eta 23an grebara dituta daude Amazonen Trapagarango langileak enpresa behartu nahi dute lan baldintzak hobetzeko negoziaziora eta xede horrekin eskatu dute zentrorako hitzarmen propioa ere. Gaur egun Bizkaiko garraio hitzarmena aplikatzen da Trapagaranen lab sindikatuaren arabera lan ezaugarrietara inola ere egokitzen ez den ituna. Gotzon Mardaratz, laben Bizkaiko garraio sektoreko arduraduna.
Zorretzarrek lan prekarietateak nahi bezala dabil Amazonen adibide pilo dekogu. Baina prekarietatea Amazonen inguruan non nahi topa dezakegu. Azpi kontratetan prekarizazio maila hori zorretzarrez igotze dutela. Hori gutxi balitz langileak legez kanpoko legapen ari dago eta horrek argeiago prekarizatzen du lan harremanak. Beste aldetik, bada pozgarria ez den halako albisterik. Jesus Arostegi hilda, Josean Lasaren ama eta gerra zikinaren ikur gisa diputatu hautatua. Guardia Zibilak Josi Zabalarekin batera hil zuen Josean Lasaren ama astelen honetan zendu da. 12 urte behar izan zituen semeari egindakoa jakiteko eta 1926ko gerran desagerraraziko Jose anaia nola hil zuten jakin gabe joan da. Isastegi Sagardotegiko emakumaren aldeko elizkizunak asteazken honetan egingo dira, Tolosako Santa Maria elizan arratsaldeko 7:00. Eta eguneko berrekin bukatzeko berriz, kiroletan esan dugu Txileri gailendu zaio euskal selekzioa bart 3-0. Emakumezkoen euskal selekzioak astearte honetan Mendizorrotzan hartu du Txilekoa. Urtebete eta erdi baino gehiago pasada euskal selekzioak jokatu zuen azken partidatik, 2021ko apiriletik hain zuzen ere. Etxekoek garaipena lortu dute izan ere, hasieratik nagusi izan da euskal selekzioa. 51. minutuan heldu da lehenengo gola. Nerea Izagirrek gola sartu du barrutik. 70. minutuan berriz Amaiur Sarriegik sartu du bigarrena. Eta partida erabakita zegoenean bigarren gol horrekin 3. llegatu da 84. minutuan. Anemirenek baliatu du 3. gola. Txile partida orekatuz joan da apurka batik bat bigarren zatian. Hala ere ezin izan du aurkariaren atea zeharkatu. Euskal selekzioaren jokalariek balioan jarri dute lortutako garaipena. Urtean behin elkartzen diren arren, maila oso ona dagoela erakutsi dute. Egun bat entrenatu dugu eta egia da oso ondo jokatu dugula, demostratu dugu hemen gaudela eta horrela segituko dugu. Oso ondo gaude, denak ezagutzen gea eta hori azkenean zelaian ikusten da. Azkenean txikitatik izan duan ametsa da. Eta emaitza honekin asko zobeto. Irabazi dugu 3 eta jendea etorri da eta oso polita izan da dana. Horrekin batera azpimarratu dute Txileko selekzioaren aurka jokatzea ez dela erraza izan eta oso talde gogorra dela. Aukerak izan ditugula, 3 gol sartu dira eta egia esan gustora, ezta? Azkenean bere gogorra dira, txiletarrak ondo konpetitzen dute, baina gustora, ezta? Lan egin eta gustora. Aipatzekoa da, partida honetan estreinatu dela hautatzaile berria Juanjo Arregi. Urnietan jaio zen eta zenbait euskal talde zuzendu ditu, Reala eta Urnieta besteak beste. Gainera, beste mailako euskal selekzioko taldeak ere zuzendu ditu. Hala ere, partida ostean iragarri du ez duela hautatzaile karguan jarraituko. La gente joven viene muy bien preparada. Y entonces hay que dar paso. Beraz, jokalariek eta entrenatzaileak berak agerian utzi dute taldean dagoen profesionaltasuna.
Asteazkeneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan, eguerdiko magazinean Nerea Kortajarena Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideari eginiko elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegu Osakidetzaren krisia izpide, beraz honekin besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondizan eta bihar arte. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Nerea Kortajarena, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, ongi etorri. Ongi etorri zuei ere, eskerrik asko. Donostialdeko esian piztutako krisia bideratzen hasia dela, horixe dio Eusko Jaurlaritzak, zerbitzu buruekin bilerak egiten ari dira, horixe aurrera doazela, korapiloa askatuko da? Ez, esango nuke ezetz. Esango nuke bilera izan da ere, esnatzean elefanteak hor jarraituko duela. Ze, egia da, Donostialdeako esian piztu den sua oso zu ikusgarria izan dudala eta zarata handia eragin duena, baina esango nuke hemen arazoa lehenagotik ere badatorrela, honek izan du horrelako esplosioa, baina, klaro, bilera batek honek horrelako egoerak ez ditula konpontzen, ez? Donostiako esiaren aurretik izan genuen basurtoko unidade kirurgikoaren afera, aurretik Bidasoako ospitaleko unidade kirurgikoarena, esango nuke azken aldi honetan bata bestearen atzetik joan direla suak pizten, era batean edo bestean su horiek nolabait amatatzeko saiakerak egiten dira, baina ez zaio heltzen hemen benetan oinarrian dagoen arazoari, eta da Osakidetzak badituela arazo estruktural batzuk, eta horiei heldu ezean, egun gutxiren barruan izango dugu beste sute bat, Donostian edo beste leku batean. Gainera gai honen inguruan, Gotxolen Sagardio osasun sailburuak legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrean emandako azalpenak ez dituzue nahikotzat jo, zuen ustez eskasak izan dira, ez ditu galderak bazteatze erantzun, zer espero zenuten? Gure azalpenik ez du eman, 2 aste pasa ditugu, gogoratu nahi dut, agerraldi hori talde guztiok eskatu genuela, ondoren etorri izan bere eskaera, eta printzipioz, konpromisoa zan, edo azaldu zitzaiguna zan, eman beharreko azalpenak eman zirela. Han esan bakarra da, karpetazo ematen zitzaiola gaiari, nolabait horrelako kargu gabetze horiek normalak direla, horrelako erakundetan, patada palante esaten dan bezala, eta segi aurrea, karpetazoa gai honi azalpenak, ez ziren eman, galderak egin ziren, jakiteko zein dan oinarrian, auzi honen oinarrian dauden auziak zein diren, edo zeintzuk diren konponbidean jartzeko egingo diren planteamenduak, eta azalpenik etzan eman, Aurretik entzun genuen Urkullu lehendakaria ere, egun berean egindako elkarrizketan, berak esan zuen, agian, hori kuriosoa da, agian autokritikaren bat egin beharko litzakeela, eta agian bazegoela komunikazio arazo bat, baina autokritika hori ez zuen Sagardui sailburuak egin, ez zuen inolako azalpenik eman, eta uste dut 57 zea burutik burutik 42 agertzen dutenean, planto egiten dutenean,
komunikazio arazo bat baino gehiago dagoela ikusten dela, ez. Eta bestetik uste dut herritarrek gure egunerokoan eta osasun sistemara jotzen dugun baitartean ikusten dugula hemen dauden arazoak komunikaziotik haratago doazen arazoak dira. Atzo bertan jakin genuen, orain gabonetan, 80 ambulategi itxiko direla, ez? Lehengo urtean baino 28 gehiago. Uste dut edozein herritarrek bizi duela, nola gero eta zailagoa den, mediku batekin hitzordua lortzea, nola luzartzen diren espezialisten deiak, eta esango nuke, arazoak pilatzen ari direla Osakidetzan, arazoak handitzen ari direla, eta handitzen ari direla horrekin batera seguro pribatuak, ez. Esaten duzunaren arira, ez? Osakidetzan murrizketarik ez dagoela, hori baieztatzen saiatzen dira behin eta berriro Eusko Jaurlaritzatik, baina gizarteak duen iritzia oso besterakoa da. Nik uste dut, realidadea ukatzearekin oso zaila dela benetan dauden arazoei aurre egitea eta murrizketena konstatazio bada egunerokotasunean anbulategi batera joan behar duten herritar guztientzako, gaixo kronikoentzako edo espezialidade baten beharra duten guztientzako. Eske danak ikusten ari dira, nola luzatzen ari diran itxaron zerrendak, nola gero eta zailagoa den, zesanik ez, pediatra batekin zita bat lortzea, murrizketa horiek hor daude. Entzuten nuen, atzo bertan uste hemen EAJ-ko kide bat izan duzala, eta esaten zuen urtetik urtera aurrekontuak handiagoak dira, nik justo atzo ariketa hori egin nuen eta ikusi nuen nola konparaketa egiten baldin badugu 2022 eta 2023ko aurrekontuen artean badagoen igoera bat, baino aztertzen baldin badugu Jaurlaritzak benetan gastatzea aurreikusita daukan dirua 2022an, denboraren poderioz ematen diren kontuen inguruko gastuei erreparatuta, konturatuko gera 221 milioi gehiago gastatu direla 2022an, 2023rako aurreikusiak dauden kantitateak baino, ez? Orduan, klaro, aztertzen baldin bagoaz, esaten dugu, diru gehiago inbertitzen ari da, diru gehiago inbertituta, ditugun ageriko arazoak edukita, eta herritarrek bere bizitzetan pertsibitzen eta ukaezinak diren arazo horiek edukita, uste dut hausnarketa bat beharrezkoa dela, ze diru hori agian ez da behar bezala gastatzen ari edo kudeatzen ari. Hemen nik uste dut badirela bi arazo oso nabarmenak direla. Batetik, Gotzone Sagarduik bere garaian uda horretik iragarritako kultura aldaketa hori gauzatzen ari dela, eta kultura aldaketa hori eufemismo bezala erabili zuela, baino privatizazioetaz hitz egiten zuela, desmantelamentu batzuetaz hitz egiten zuela, murrizketaz hitz egiten zuela, eta hori ikusten ari gera nola egunerokotasunean, arreta gunetako ordutegiak murrizten direnean, edo orain bezala ez, ambulategiak itxiko direnean ikusten dugu nola gauzatzen ari den hori, eta daukagula gobernantza eredu oso vertikal bat hartzen diren erabakiak, eta berdin du hemen gainontzeko gaietan aditu eta aritu direnek esaten dutena, ez? Erabakiak hartzen direla goitik bera eta jarraitu egiten dugula. Eta hori esango nuke dela momentu honetan Osakidetzak daukan arazo nagusiena urtetan agian bizi izan du da errentetatik, ez? Baino gauzik edo diamantik onena ere zaintzen espaldin bada eta beharrezkoak diren aldaketak eta inbertsioak egiten ez badira eta garai berrietara egokitzen ez badira, danak bukatzen dute balioa galtzen, ez? Eta esango nuke badala garaia Osakidetzak dituen benetako arazo hori heltzeko, autokritika egiteko, profesional horiekin esertzeko, gogoratu nahiko nuke bain gutxi, txalotu egiten genitula, balioan jartzen genuela bere lana, dana zala eskerrona, eskerron hori bilakatu dadila entzute ariketa bat, bilakatu dadila autokritika, eta jarri gaitezen ja, Osakidetzak benetan muinean dituen arazo horien konponbidean, osasun publikoa dagoelako jokoan. Bihar hain zuzen onartuko dira EAeko aurrekontuak, PSeren eta EAJaren gehiengo osoarekin, Euskal Herria Bilduk zer bozkatuko du? Kontra, ze aurrekontu hauek, nik uste dut, gobernua ez dala momentua ondo irakurtzen ari. Osakidetzarekin gertatzen den bezala hainbat alorretan ditugu disimula edo makilatu ezin daitezken arazoak, ez? Gazten
emantzipazioari dagokionean, lehengoan ikuste genuen, emantzipazio Europakoa, emantzipazio adinik altuena dugu. Ikusi dugu nola 10 urtean izugarri aldatu gutxitu diren gazteen soldatak, eta ikusten dugu baita ere gazteek beren soldaten 80% bideratu behar dutela etxebizitza bat erostera. Eta horren aurrean planteatzen zaiguna da, neurri izar bezala planteatzen zaiguna da, pentsatzen ari diren neurri bat. Etxebizitzari dagokionean ere, uste dut, izugarrizko igoera baten aurrean gaudela, eta ez dakiz zer gehiago gertatu behar den, prezioak ikusita, ulertzeko, erabakiak hartu behar direla eta neurriak hartu behar direla etxebizitzaren prezioari muga bat jartzeko, eta hori bezala beste hainbat arlotan, ez? Eta aurrekontu hauek ez diote egoera horri erantzuten. Nolabait hemen irudidu berdin dela ze pasatzen den herri honetan, pandemia bat edo inflazioak eragiten duen krisi izugarri bat, aurrekontuek beti jarraitzen dutela eskema berdina, ez? Eta hemen araua dela disiplina presupuestarioa mantentzea, ez? Eta egoera horretan aurkeztu zaizkigu aurrekontu batzuk oso kontinuistak direnak eta oso konservadoreak direnak, eta gainera aurkeztu baino lehenago kadukatuak jaio direnak, ez? Ze ikusi genuen aurkeztearekin batera sailburu batek, Arriola sailburuak, esan zuela, berak garraioan ematen ziren deskontuak mantentzearen aldeko autua egingo lukela eta gainera aurrekontuetan bazegoela margena, ez? Ikusi genuen beste sailburu bat aurrekontuetan ez zegoen neurri bat iragartzen aurrekontuak aurkeztu eta astebetera, ez? Horrelako gauzak ikusi ditugu prozesu honetan. Eta ikusi dugu baitaren nola Jaurlaritza gero ibili behar izan duen negoziatzen, negozia ezin diren zenbait gauza, aurrekontu horietan zuzenketak egin ahal izateko, ez? Hauek kadukatuak jaiotzen diren aurrekontu batzuk dira, aurrekontu handienak bertzela iragartzen zaizkigunak, lehen urtean gastatu denaren gastatutakoa baino txikiagoa da, 85 milioi gehiago ejekutatu da urtean zehar, oraingo aurrekontua baino. Beharrak agerian dago goraka egiten ari direla, ikusten ari era Osakidetzan, etxebizitzan eta hainbat alorretan. Dirua badago, remanenteak potoloak ditu, rekaudazio rekorren aurrean gaude, arau fiskalak erorita daude Europan aurten, ez? Ematen dirako elementu oso importanteak benetan duguna egoerari politika publikoetatik erantzuteko. Eta falta da elementu garrantzitsu bat, eta da ambizioa eta lidergoa. Eta hori egonezean, ditugun arazoei erantzunik ez diete emango aurrekontu hauek, eta guk horregatik ezezko bozka emango dugu, hortaz aparte dago, prozesua nola burutu den eta ze borondate egondu diren negoziaketa baterako. Biharkoan ere onartuko da, diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma hori, Elkarrekin Podemos eta EAJaren babes izango duena. Euskal Herria Bildu abstenitu egingo da, zein iritzi duzue beraz honi buruz? Guk abstentzio kritiko batera joko dugu, guk uste dugu hortan ere aukera bat galdu dugula, ez? Ze momentu honetan, bagenuen aukera bat, edo guk behintzat, perspektiba horrekin heldu genion eztabaida honi, datorren hamarkada baterako gure babes mekanismoaren diseinu berri batera joateko, ez? Kontutan eukita, leheno esan bezala, pobrezia eta desberdintasun sozialen poltsak handitzen ari direla, zaurgarritasuna ere zabaltzen ari dira, diru sarrerak bermatzeko errentari ezer kendu gabe ikusi dalako ahuldadea erakusten ari dela pobrezia kasuei erantzuteko eta honen intentsidadea ere murrizteko, eta batez ere transizio handiei erantzun beharko diegulako datozen urtetan, horrek gure bizitzeko moduak eta gure ekonomia aldatuko dituelako eta horrek beste eskakizun batzuk ekarriko dituelako. Orduan guk uste denun, nolabait etorkizuna haustura sozialik gabe eraikitzeko beharrezkoa genula mekanismo hori zeratzea, ez? Epe luzerako perspektiba horrekin berdiseinatzea. Aurrean aurkitu dugu gobernu bat, segura asko planteamendu askoz ere etorkizunerako ikuspegi kamutsago batekin aritu dena, eta batez ere klabe batekin aritu dena baita ere kasu honetan, eta da disiplina presupuestarioarena, ez? Orduan, hauek erabaki dutena da, eta azkenean Podemosen babesarekin erabaki dutena da, egun dagoen babeserako partida ez handitzea.
Madridetik babeserako etorri den diru hori aurrezki moduan erabiltzea, eta hortzegon partida berdinean nolabait hobeto banatzea, ez? Baina finean bermatu dutena da gehiago ez gastatzea eta etorkizunean ere gehiago ez bermatzea, ez gastatzea. Eta guk uste genuna hau zela momentua, nolabait babesa zabaltzeko, hobeto babesteko eta kanpotik zetorren diru hori baliatzeko, esfortzu propioa mantenduz, ariketa hori egin ahal izateko. 116 emendakin aurkeztu genituen, nolabait legebiltzarrera etorri diren eragile guzti horiek gurera ekarritakoak. Ikusi dugu gainera nola prozesu honetan eta lege honetan leheno ezinezko ziren zenbait planteamendu jaso egin diren, eta horregatik badakigu egin diren beste planteamendu batzuk ere egingarriak direla, gauzagarriak direla eta beharrezkoak direla, baino ez zaie erantzun nahi izan. Eta, perspektiba horretan, gure erabakia izan da abstentzio kritiko batera joatea, tamalez, diru-sarrerak bermatzeko errentaren sistema oso erasotua izan delako, eta herritarren iruditegi kolektiboetan eraikia dagolako diru-sarrerak bermatzeko errentaren eta honen onuradunen inguruko iritzi bat, urtetan Gotamalaiako estrategia batetik eskuinak elikatu duena, baina baita ere beste alderdi batzuk nola baitera zibilinoago batean ere elikatzen lagundu dutena, eta guk ez du babes sistema nolabait zalantzan jartzea nahi. Uste dugu aukera galdu badala, baina herritar horiek eta onuradun horiek merezi duten errespetuagatik eta babesagatik abstentzio kritiko horretara jo dugu, baina hori esan bezala guretzako hau aukera galdu bada. Beste lege bat, hezkuntza legea, horren zirriborroaren aurka greba egunak izan dira azken hilabetean, sindikatuek deituta nola jasotzen ari zarete legebiltzarkideek eragileetatik jasotzen ari zareten kritikak eta ekarpenak ere? Nik uste dut argi geratzen ari dena da lege honen bueltan edo hezkuntza sistemaren eraldaketaren bueltan interesa handia dagoela, ez? Ze, legebiltzarrean akordio guretzako importante bat erdiestea lortu zen pasadan apirilean, ikusi dugu nola eragile desberdinak etorri diren legebiltzarrera bere iritzia ematera, ikusi dugu baitaren nola sindikatuek langileen aldarrikapenak eraman dituzten kalera, ikusi ditugu ikasleak ere aldarrikapen horiek egiten, eta horrek guretzako ekartzen du konstatazio bat, eta da, badagola kezka bat herri honetan hezkuntza sistemaren inguruan, eta nolabait jendeak implikazio hori baduela horrekiko, ez? Eta guk bizi ditugu, iritzi guzti horiek, nik uste normaltasun guztiarekin. Hau prozesu sakon bada, eraldaketa prozesu sakon bada burutu behar dena, eta horregatik uste dut, iritzi desberdin guzti horiei, bide eman behar zaiela, entzun egin behar ditugula, arretaz entzun behar ditugula, eragile guzti horiek egindako ekarpen horiek eta planteatutako guzti horiek, eta orain erronka izan behar dela, apirilean lortutako akordio hori, nolabait testo juridiko akorde batean edo bat datorren testu batean jasotzea, ez? Lege on bat eduki ahal izatea eta hortan ahaleginduko garagu, eta desde logo gure saiakera izango da baita ere eragile guzti horiek hemendik aurrera ireki beharko den prozesu horretan ere egotea. Adierazi dugu baita ere, aurkeztu edo ezagutu dugu, orain arte ezagutu dugun lege zirriborro horretan gure ustez bazirela zehaztasun falta batzuk, tartean adidez lege honen gakoetako bat izan behar duen, edo akordioaren gakoetako bada den Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren zehaztapenak falta genitula, eta uste dugu horiek zehatz mehatz egon behar direla, nolabait finantziazio publikoa jasoko duten eskolek edo zehatz-meak ze arau bete behar dituzten jakin behar dela, segregazioaren kontrako neurri horiek legez arautuak egon behar dutela, bermatu egon behar dela euskalgintzako eta kultura arloko eragileek esaten duten horiek kultura transmisioan planteatutako horiek jasotzea, eta lurraldeen arteko barne lan hori egin ahal izatea ere bermatu egon behar dela lege horretan, eta hortan saiatuko gera gu hemendik aurrera irekitzen den prozesuan ere. Gaizaldatuko dugu gaurkoa abenduaren 21 delako, San Tomas eguna, eta pandemiaren ostean ospatzen ari delako egun handia Euskal Herrikoen bate txokotan, batez ere ekoizlentzat egun berezia da gaurko ez da.
Gainera ekoizleek, orain lehen sektoreko ekoizleek bizi duten egoerarekin, uste dut baita ere badala beraien egoera eta beraien etorkizuna aldarrikatzeko egun bat ere, ez? Ze horre indisimulableak diren egoeran artean lehen sektorearena dugu, oso egoera gordinean daude, eta gainera etorkizunera begira, badakigu elikagaiekiko menpekotasuna handia dugula, eta lehen sektore horretan diharduten profesional asko eta askok erretiro hartuko dutela datorren hamarkadatan, eta hortan ere buru belarri aritu beharko ginak pentsatzen, ez? Bitartean beste batzuk segura asko festan egongo dira, festa giroko eguna delako gaur, egun oso politan, ni Donostiarra naiz, oso egun polita da, baina hori ere ezin astu. Inflazioa ere agian akaso ikusiko dugu gaurkoan, nabariko da gaurkoan ere. Nabaritzen dugu egunerokotasunean, ez? Eta horrelako egunak ematen direnean, beti ere ikusten dira, prezioen gorakada hori, gabon egunak datoz, eta horrela egiten dira bestelako gasto bereziak, eta ikusten ari gara baita ere, gure egunerokotasunean, inolako lujorik hartu gabe, nola garestitzen ari den bizitza, nola milaka herritarren segurtasun vitala hankaz gora dagoen, eta horregatik da hain importantea ere politika publikoetatik segurtasun sare horiek eraikitzea. Madrilera begirare jarri behar gara, egunotako krisi instituzionala piztu delako, zuzen auzitegi konstituzionalak auzitegi konstituzionala berritzeko bide parlamentario hori eten duelako konstituzionalak berak, nola definituko zenuke gertatzen ari den guztia? Uste dut eskandalua dela. Ez da berria, Euskal Herritarrontzat, Euskal Herritarrok bizi izan dugu guren eskubide, oinarrizko eskubideak zapalduak aurkitzea, eta horrekin gehiengo parlamentarioak ere aldatzea, ezagutu izan dute katalanek ere, baina horrek ez dio larritasunik, ezaguna izateak ez dio larritasunik entzen kontuari, eta uste dut, benetako eskandalo baten aurrean gaudela, ez? Azken finean, iraulgita dagoen epaitegi batek, gehiengo era demokratikoan, era legitimoan, aukeratutako gehiengo batek, onartutako lege baten tramitazioa eta azken bozka galerazi du. Uste dut, epaitegi hori bera, demokraziaren limitetatik kanpo kokatu dela, ez? Nolabait, herritarren erabakitzeko eskubide hori nolabait ere, zapusten da bide horretatik, edo uko egiten zaio, herritarrek era legitimoan aukeratutako ordezkaritza horrek hartzen dituen erabakia hori, eta hori oso larria da, ez? Ikusten ari gera Espainian nola demokratizaziorako egiten den saiakera orok sortzen duen horrelako eskuin mediatiko, politiko eta judizialaren oldartzea, disimulu hori gabe defendatzen dituztela beraien interesak, eta horrek izen badu, eta da 2018ko regimena, eta esango nuke badala gereia, nolabait regimen horren hipoteka gainetik kentzeko, eta uste dugu honek eskatuko lukela erantzun bateratu bat estatuko ezker plurinazionalaren aldetik, ez. Bestalde, alor ekonomikoan ere Madrilen gutxieneko soldata igotzea proposatu du Yolanda Díazek, 46 eta 82 euro bitartekoa, neurri hori nahikoa izango da Euskal Langileentzat? Madriden erabaki hori hartzea oso importantea dela uste dut, baina egin berdinean importantea da ulertzea guk hemen erabaki beharko genukela gure gutxieneko soldata. Ze egoera sozioekonomikoa ez da berdina. Gogoratu nahi eta aurrekontuak adostu genituenean, edo gure abstentzioen truke aurrera atera zirenean, hau izan zale espreski adostutako elementuetako bat, ez? Gure egoera sozioekonomikoaren araberako gutxieneko soldata bat ezartzearena, ze Madrideko gutxiengo soldatarekin hemen pobreziaren atalasatik bera egongo litzake langile bat. Beraz, uste dut, burujabetasunaz hitz egiten dugunean batzutan badirudi, batzuk esaten duten, horiek ez dira jateko kontuak, ez. Burujabetasunaz hitz egiten ari geranean, besteik beste horrelako kontuetaz hitz egiten ari gera, ez. Hemen, gure errealitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata bat ezartzearen garrantziaz. Eta hori, Madriden garrantzitsua den bezala, hemen premiazkoa ere bada. Beste neurri batzuk ere, inflazioari eta prezioen igoerari muga jartzeko, oraingo honetan Europako batzordetik datorrenak, gasanen prezioa mugatzeko akordio bat egin dutena, zein iritzi duzu hartzen ari diren horrelako neurrien aurrean? Nik uste dut kontu honen inguruan premiazkoa dela sektore hori interbenitzea. Importantea dela
herritarron oinarrizko eskubide bat eta hitz egiten ari garela ulertzea, eta zentzu horretan importantea dela bide honetan hartu behar diren neurriak hartzea, eta batez ere herritarrok energiarako sarbidea bermatzeko egiten diren planteamenduak egitea eta gainera estrukturalak izatera. Uste hori oso importantea dela, ez da hainbeste partxeak hemenan jartzea, baizik benetan hemen arazoaren muinera ere joatea, eta benetan energia prezio razonable batean, baina batez ere denontzako energia hori bermatuko duten neurriak planteatu alizatea. Euskal Herrira itzulita berriro ere ezin dugu aipatu gabe utzi asteburuak ekarri duena. Igandeko bertsolari txapelketa nagusi hori, Maialen Lujanbio berriro ere txapela jantzita, 3 emakume holtzaren gainean ere, nola ikusi zenuen? Nik oraindik hemen dakat pulseratxoa ezin kenduan, bizitako emozioak ezin kendu. Uste dut txapela inkuestionablea dela, ondo merezitako buruan kokatua dagoela. Ikarrerrizko bertsoaldiak entzun genituen 8 bertsolariengatik pasadan igandean, oso polita izan duzela bizi izan genuen guztia, baina bereziki nik aipatu nahi nituzke Alaia Martin eta Nerea Ibarzabalen bertsoaldiak. Uste Alaiak bereziki eraman gindula maindire artera, iaia bere bertsoalditan. Uste dut ezer ez dela berdin bertsolaritzan, emakume hauek bertxotan hasi direnetik, feminismoak blaitu duela bertso txapelketa ere, eta horrek ez dakala etzera hueltarik, horroltza gainean ikusi genituen besarkadak, lastanak, musuak eta emozioak, eta elkarrukitze horiek ez direla beti izan bertsolaritzan, hori feminismoari zor diogu, eta espero dut datozen urtetan ere aurten irekitako bidean jarraitzea, emakume gehiago etortzea, ikusi genuen belaunaldi berria ere emakume aurpegikoa zela, eta niretzako oso polita, oso hunkigarria, eta bereziki feminismoak bertsolaritza ere eraldatzea ikaragarri pozgarri da. Emakume txapeldunak ere futbolean, atzokoan Mendizorrozan Euskal Selekzioak garaipen sendoa lortu zuelako Txileren aurrean, ezta? Baita ere, emakumezko futbolariak uste dut partido oso txukuna egiten, eta ofizialtasun hori aldarrikatzen, eta hori ere bereziki pozgarria da, emakumeak ere aldarrikapen horrekin bat egotea, ez. Armailak bete behar ditugu, kaso horietan ere, hori agian eguneko pena, baina uste dut ofizialtasunaren bidean ere aldarrikapen horretan danak egin behar dugula bat, eta hortan jarraitu behar dugula jota fuego. Eta urtea amaitzen ari da, eta Euskal Presoen egoerari buruzko balantzaia egiteko ordua ere ailegatu da. Sarek deituta mobilizazioak egingo dira Gabonen atarian, urtarrilako manifestazioan dirako ere badago data jarrita, nola ikusi duzu azken urtea presoen egoeran? Kezka hundiz, batez ere 3. graduen estrategia honekin ezartzen ari diren oztopoek uste dut oso egoera mingarriak ekarri dituztela, ez? Gainera, gradu aldaketa hauetan ematen ari diren oztopoak esango nuke mendeku politika baino ez dutela oinarrian, ez dutelako bestelako justifikaziorik, ez? Ikusi ditugu gainera oso egoera larriak, bereziki buruan dut orain Xabiera Tristain, ze etxetik gertuko espetxean dago Martutenen, eta egun hauetan aita izan ez bada aita izatekotan da, eta kalean beharko lukenan espetxean bizi beharko bizi beharrik izango du egoera hau, ez? Bereziki hori dut gogoan orain, baina beste hainbatek antzeko kasuak dituzte. Uste dut etxerako bidean oztopo horiek guztiak gainditzea premiazkoa dela, urgentea dela, eta giza eskubideen aldeko apostu hori egiten dugun guztiok sarek antolatutako urte bukaerako eta batez ere urtarrileko manifestazio horiekin bat egin behar dugula eta larrikatu behar dugulako etxerako bidean oztopo gehiagorik ez dugula nahi. Nerea Kortajarena, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei mila esker.